Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki. Erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Jainko jauna, zure semea beheratuz, jaso egin duzu, eroria zegoen mundua. Eman zure fededunei egiazko poza, eta egizu pekatuaren uztarpetik askatu dituzunek betiko zoriona izan dezatela. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Oseas profetaren liburutik, honela mintzo da jauna, itzul zaitez Israel jaunagana, zure jainkoagana, zure gaiztakeriengatik erori baizera, presta ezazu itzaldia, eta itzul zaitezte jaunagana. Esaiozue, ken ezaiguzu gaiztakeria guztia, eta honez hartu gure Espainetako oparia. Asiriak ez gaitu salbatuko, ez gera zaldiz ibiliko. Gure eskuz eginei ez diegu gehiago gure jainko esango. Zugan aurkitzen du umezurtzak errukia. Nik sendatuko ditut haien bihurrikeriak, eta bihotzez maitatuko ditut, naiz eta ez merezi, aldegingo du haiengandik nire haserreak. Intza bezala izango naiz Israelentzat, eta lilia bezala loratuko da, eta lertxuna bezala zuztartuko. Kimu berriak sortuko zaizkio, eta haren ederra oliondoarena bezalakoa izango da, eta haren usaia Libanokoaren antzekoa. Berriro haren itzalean atsedenduko dira, garia ere ingo dute, eta mahastiaren antzera loratuko dira, eta haren izen ona Libanoko ardoarena bezalakoa izango da. Efrain zerra jola zaizkit neri sasi jainkoak. Nik erantzuten eta begiratzen diot, zipres orlegia naiz ni. Nere gandik datozkizu aleak, nor da jakintsu hau ulertzeko, nor burutsu hau ezagutzeko. Zuzenak dira jaunaren bideak, eta hoietan dabiltza zintzoak. Gaiztoak berriz erori egiten dira. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Jauna dut hartzai, ez naiz ezeren beharrean, larre guritan ark nauetzan, atsedenezko urbizitara ark narama, tan bizkortzen ditarima. Jauna dut hartzai, ez naiz ezeren beharrean, larre guritan ark nauetzan. Jauna zuekin eta zure espirituarekin Jesu Kristoren evangelioa San Mateoren liburutik, aintza zuri jauna. Aldi hartan Jesusek honela esan zien bere apostoluei, hor bidaltzen zaituztet nik ardiak otso artera bezala. Izan zaitezte beraz sugeak bezain zuhur eta usoak bezain xalo. Kontu zibili jendearekin, beren auzitegietara eramango zaituzte, eta zigorkatuko beren sinagogetan. Eta nigatik, agintari eta erregeetara eramango zaituzte, haien eta atzerritarren aurrean aitormen egin dezazuen. Eramaten zaituztenean, ez ibili burua usten zer esango edo nola esango. Orduan emango zaizue zer esana.
Izan ere zuek ez, baino zuen aitaren espiritua izango da zuengan mintzatuko dena. Anaiak anaia eramango du heriotzara, eta aitak semea, eta umeak gurasoen aurka altxako dira, eta hil egingo dituzte. Nere izenagatik guztiek begitan hartuko zaituzte, baina azkeneraino irauten duena salbatuko da. Herri batean erasotzen dizuetenean, egin ihes beste batera, eta han ere erasotzen badizuete, egin ihes beste batera. Egia diozuet, ez dituzue Israelgo herri guztiak ibiliko, gizonaren semea etorri baino lehen. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Jesusek behin baino gehiagotan aipatzen dizkigu bere apostoluei esan da, baina haien bitartez guri ere persekuzioak aipatzen dizkigu Jesusek. Berak esan izan zien apostoluei, ni pertsegitu naute, zuek ere pertsegituko zaituzte. Eta behin baino gehiagotan eta gaurkoan ere hortaz hitz egiten digu. Persekuzioetaz, zailtasunetaz, toki batzuetan akaso gorrotoa sentituko dutela kristauen kontra, edo persekuzioak egongo direla, edo zigorkatu, edo sinagogetara eraman, eta holako realidade batzuk aipatzen dizkigu Jesusek. Bere apostoluak hortan, alde batetik, nahi zituen nola baitere prestatu gero zetorrenerako. Pentsatu dezakegu, Jesusek bere apostoluei inongo momentutan ez ziela halako promesarik egin, esanez bezala zuen bizitza oso erresa izango da, edarki biziko zerate, nere jarraitzaile balin bazerate, ez zaizue deuse faltako, eta toki guztietan txaloak eta ohoreak eta izango dituzue. Ez zuen holakorik Jesusek esan. Eta gainera, esan mundu ontako mentalidadearen oso diferentea da. Normalen pertsona batek jarraitzaileak eduki nahi dituenean, halako promesak egiten dizkie, esanez bai, edarki biziko zerate, importanteak izango zerate, oso ongi egongo zerate, hori denak, baina Jesusek ez da erabat kontrakoa esaten zuela, baita ere gauza politiak eta ederrak eta gainera apostoluek eta bere aurreneko jarraitzaileek eta historian zehar egondu geran kristauak ohartzen gera mesedegarria dela Jesusek erakusten duena, baino berak ez zuen halakorik agintzen. Baizik eta behin baino gehiagotan aipatzen ditu persekuzioak, zailtasunak, oztopoak, torturak eta hain zuzen ere bere apostolu danak bat izan ezik, joan izan ezik, danak martiri hil egin zituzten. Horrek adierazten digu, Jesusek aldez aurretik ere modu profetikoan hoixe ezagutzera eman nahi ziela. Prestatzeko, gero aiatzen zenean, zailtasunak aiatzen zirenean, ez amore emateko, ez adorerik galtzeko. Horregatik prestatu nahi zituen. Eta halako kontseju eder bat ematen die hasieran. Ardiak otso artera bezala bidaltzen zaituztet. Honekin, Jesusek gauza asko ulertarazi nahi zizkien, eta lehenengoa halako mentalidade hotzanakin jun behar dela kristaua. Ez otso bat otso artera bezala, besteak bezin otso edo besteak baino gaiztoago bezala, ez, hori ez da kristauaren jarrera, baizik eta ardiak otso artera bezala. Oain aldi berean esaten die, sugeak bezain zuhur, ez da halako ez dakit inozente bezala danak zapaltzeko, eta ez, sugeak bezin zuhur izateko eskatzen diuk Jesusek, eta usoak bezain xalo. Hau da, pertsona zintzoak eta hitzekoak eta hori dena izatea nahi du Jesusek, baino ardiak otso artera bezala. Hau da, gaizkia, gaitza, akatsa, hori denak ez ditugu, esan genezake, ez gera saiatu behar horiek gainditzen, zapalkeriz edo horien kontra beste gaitzak eginez edo bestelako akatsek ez. Baizik eta nahi du Jesusek halako gaizkia ongiaren bitartez, gorrotua maitasunaren bitartez modu hortan gainditzea. Hain zuzen ere hori da pixkat Jesusek erakutsi izan ziguna. Bera gurutzean zegoela, bere hiltzaileei barkazioa eskainiz. Esan genezake hori ikaragarria da. Eta horrek benetan pertsona batek ikusten zuenean, haitzen zuenean, eta historian zehar ala izan du da baita ere, martirien kasutan askontzako izan du da
zerbait bihotzeraino sartu izan zaiena, eta Jesusek pixkat hori nahi zuen. Eta gero, prestatuz persekuzioetarako, eta gorrotoan asuntoa, eta zigorkadak eta hori denak aipatzen dituenean Jesusek, ez da, nolabait esateko guk horiek provokatu ditzagun, ez da askozaz ere gutxiagore, Jesusek nahi du gu saia egitezela danak maitatzen, danei laguntzen, danei mesede egiten, eta jakina jende asko horregatik ere baita ere modu hortan erantzungo du, baina ez denek. Hau da, ez da hori bilatu behar deguna, eta ez gera hortan bakarra gelditu behar. Horregatik persekuzioak etor daitezke, historian zehar asko izan du dira, gaur egun ere zenbait tokitan, guk ez daukagu, bat ere persekuziorik, sentidu hortan privilegiatua gera, nahiko lasai, elizera joan gaitezke, gure bizfedea bizitu dezakegu, inork ez digu debekatzen, inork ez digu galerazten, inork ez gaitu persegitzen, ez da torturatzen, baina zenbait tokitan, bai, kristauek halako zailtasun handiak eukitzen dituzte. Eta, ez dakigu, gertatzen aldira olakoak. Eta Jesusen naizun bere ikasleak prest egotea, eta ez ikaratzea gauza hoien aurrean. Hau da, beti jangoikoarengan konfiantza izan da, mundu hontako zailtasunak eta oztopoak jangoikoaren indarrez, jangoikoaren graziaz, gainditu, superatu ahal izateko. Eskatzen diogu bada Jesusi guri ere halako indar hori eman dezaigula. Mantendu gaitezen edozein egoeratan dela ere, sendo bere fedean, sendo bere maitasunean. Ogia tardoa eskaintzen dizugu, ogi tardoiekin eskaintzen geragu. Senideok egin dezagun otoiz guztiok batean Eliza osoaren oparia jangoikori eskaintzerakoan, jainkoa goresteko eta gizona salbatzeko. Eskaintzen dizugun opari honek garbi gaitzala jauna eta eraman gaitzala egunetik egunera zerutar antzerago bizitzera Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin gora bihotzak jaunagan dauzkagu. Eskerrak jangoiko gure jaunari, egokida eta zuzen, egokida bai eta zuzen, non nahi eta beti zuri eskerrak ematea. Jauna, aita guztiz, santu jangoiko guztidun betiereko horri. Ez duzu gure gorespenen beharrik, baina zure doaia dugu zuri eskerrak ematea. Gure kantuek ez dizute zuri aintza handiagotzen, baina bai guri salbamena ematen, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Horregatik, aingeru taldeekin batean, goresten zaitugu, pozez beterik kantatzen degula. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, Osanna, Osanna, Osanna zeru goienetan, bedeinkatua jaunaren izenean datorrena. Osanna, Osanna, Osanna zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada, ogi tardo hauek zure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez atitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik. Hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zue eta edan guztio kontatik.
hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta guztientzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, hil eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregatik jauna zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu meitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzailerekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak, aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun, gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere, emai guztu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez gu tentaldi eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik, atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, emai guzu pakea gure egunotan, zure errukiari eskarpekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zurea dezu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet mere pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, amen jaunaren pakea beti zuekin eta zure espirituarekin, emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor, zu nere etxean sartzeko, baino esan zazu hitz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoitz. Hain doaia handiak harturik jauna, eskatzen dizugu salbamen fruituak iritsi ditzagula, eta zu goresten bizi gaitezela Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Bere inkatza itzatela jainko guztialduna gaitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrak jangoikoari. Kristorenak gera, Kristorenak betiko izango gera. Kristorenak gera, Kristorenak betiko izango gera, Kristorenak ziraden gure gurasuak,
baita ere euskaldun benbenetakuak. Kristorenak ziraden gure gurasuak, baita ere euskaldun benbenetakuak. Kristorenak gera, Kristorenak betiko izango gera.